Arratsaldeon! Gaur, oso egun berezia da Urnietarrontzat. Bai, gaurko ekitaldiarekin batera, hasiera emango baitiegu 2015 urteko Samuel Jaiei. Alde batetikan, Urnietarron alkatean naizenen aldetikan, niri dagokit ongi etorri ematea Samueleko Jaiei baita zuei ere. Bezaldetikan, esan, duela gutxian nahitu beharra munduko zenbait hiri eta herrirekin, eta gaur hemen 3 herri horietako enbajadore ditugunez, nolabait, aprobetxatu nahi dugu bere presentzia Samuel Jaien pregoia beraiek botatzeko. Eskerrak eman nahi dizkiot alde batetikan, hizkuntzetan aditua den Leire Esperanto gure idazkariari. Longo, bolongo! Oh! Longo, longo, bolongo! Kakongo, kakongo! Longo, longo, kalma! Kakongo, kakongo, kakongo! Jakin nahi dute, ea norbaitek ikusi du beraien elefantea. Ze elefantean etorri dira motongotik, oso ondo aparkatua utzi dute. Horretik dira, gutxi horito gotik dira, arituko, aritatik egiteki, jentzira bitxika. Baldu dio noina, ze kriston mina hartu du, eta oain ez daki gauza izango da, dantza egiteko jaio horretan. Urrengo enbajadorei, Errusiatik, etorritako Petrovich Aizpak. Honena izango da, pasio ematea, aldamenean beste balkoian dauden, bosko anitzekoak, beraiek bai botako dutela, festitako pregoia, aurrera! Eta aurten hasiera ematea, udal antzerki tailerra eta bosko anitza aisialdi taldeari egokitu zaigu. Benetako oherea da guretzat hitz hauek zuei Urnietarroi eskaintzea. Zuek baitzarete Urnietako Samuel Jaien arima. Deno garelako Samuel Jaien arima, gaztetxoetarik helduetaraino, salbuespenik gabe. Herri txikia, baina aldi berean handia. Mendiz eta festa giro paregabea eskaintzeko gogoz dauden herritarrez inguraturikoa. Zuetako bakoitzak Samuel hauek ahalik eta hobekien disfruta ditzazuen gonbitea zabaldu nahi dizuegu. Bakoitzak nahiago dueneran bizi ditzala eta ondokoekin bat eginda aurtengo Samuelak aurreko urtetakoak baino are hobeagoak izateko ahalegin guztiak jar ditzala. Guztion ardura da hori hala izatea, guztion esku dago. Hori lortzeko gonbitea eskaintzeaz gain, jakin ezazue badela guztientzat unibertsala den hizkuntza bat. Eta hura jarraitu, festa ezin hobeak pasako ditugula ziurtatzen dizuegu. Ez aldakizu ezertaz ari garen, alaitasunaren hizkuntza. Beraz, denak ongi pasatzera eta Samuel hauek behar diren moduan disfrutatzera. Besterik gabe, Urnietako antzerki tailerrak eta bosko anitz aisialdi taldeak Samuel ahaztezinak izan ditzazuen desiratzen dizuete. Festa parekide eta euskaldun batzuen alde. Gora Samuelak, gora Urnieta eta gora Urnietarrak!